Arratsaldeon guztioi, ongi etorri gaurko ikuskizunera eta eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko a todas y a todos por vuestra asistencia. Gauzak normal, gure dantzariek, etzi uztailaren 7arekin, goiz guztia, prozesioan kalerik kale ibiliko lirateke eta ondotik, eguerdiko ordubit erdiak aldera, eguzkia zeruan, udal plazan dantzatuko lituzkete Sanferminetako trokeo dantzak. Haien beraien eta bertan bildutako ikusle finen, zuek bezalakoen gozamenerako. Alta, gauzak ez dira normal oraindik, eta beraz, bezperaren bezpera den honetan, ona deitu gaituzte dantzariek. Izan daitezela hauek, Iruñeko udal plazan dantzatuko ez dituzten azkenak. Zuekin guztiokin duguna Iruñeko dantzariak.
Duela gutxi, San Juan bezpera ospatzerik izan dugu Iruñean iaz ez bezala. Poliki-poleki aurrerantz goazen seinale pentsatu nahi dugu. Egun horretan, dugunako dantzariek sokadantza ematen zuten kosterapeko pasealekuan eta gaur ere hemen erakutsiko digute. Kantuak dioen bezala, onak guztiak barnera, gaitza guztiak kanpora, sarna fuera, sarna fuera.
Tira, eta orain, emanaldiaren hirugarren azken atalera heldu gara. San Fermin aldapakoaren igandea izaten da dantzariendako egunik handienetako bat. Goiz horretan, ateratzen dutelakoz, ezpata dantza, karrikara. Oso goiz da oraindik, baina elitzateke seinale txarra izanen. Heldu den irailean, dantzarien kriskitina alde zaharreko karriketan txintxin egiten aditzerik izanen bagenu. San Fermin aldapakoaren ezpata dantza.